Aitaren etxea izeneko eleberria kaleratu du Karmele Jaio idazleak. Liburu honekin, eleberrigintzara bueltatu da 9 urteren ostean. Tartean, ipuin bilduma eta poesia liburu bana ondu ditu. Aitortu duenez, istorio luze batean barneratzeko gogotsu zegoen. Gai potoloak aukeratu ditu Karmele, liburu idazterakoan, zailak, batzuk, ausartak, berak, eta honik atera da. Novela 3 ahotsen bidez kontatuta dago, gizon batena eta 2 emakumeena. Errealitate bera ikusteko zenbat modu diferente dauden erakusteko. Kontatzen da, azkenean, 3 pertsona hauen bizitza intimoa, zango genuke, bizitza pertsonala, baina nola gure bizitza pertsonala zein eragin handia duen inguruak, zer eragin handia duen transmititzen dizkiguten balioak, ze eragin handia duen gizarteak azkenean horretan, ez da. Abia puntua novelarena da gizonaren, Ismaelen ezinegon bat, sentitzen du ezinegon bat, entzuten duen bakoitzean berriren bat edo notiziaren bat, emakume bat hiltzen dutela, edo emakume bat bortxatzen dutela, edo horrelako notizia bat entzuten duen bakoitzean ezinegon bat sentitzen du, sentimendu kontrajarriak sentitzen ditu, batetik beldurra sentitzen du bere alabengatik, 2 alaba ditu, ez gertadakienegatik, baina bestetik errua sentitzen du. Erru puntu bat sentitzen du, ez? Gizon izategatik, eta bere buruari galdetzen dio zergatik sentitu behar duen hori, ez? Bueno, galdera horretatik ere hausnarketa bat egiten du, ez? Liburuan erantzunak baino, galderak daudela uste du Jaiok. Leku batean gaude, zein da gure lekua? Bueno, hausnarketa hori egitea, nik uste dut oso importantea dela, eta liburu honetan protagonistak, Ismaelek, prozesu hori biziko du, hau da. Azkenean da, kontatzea gizon baten generoak bere bizitzan duen eraginaren kontzientzia hartze horren prozesua, ez da. Idazketari buruzko hausnarketa bat ere badago liburuan. Ismael idazlea da, Jasonek ere idazten du, baina idazle ofizial bakarra esango genuke senarra da. Batetik hausnarketa dago, zergatik gertatzen da hori, zergatik utzi zion idazteari emakumeak eta gizonak ez. Baina bestetik ere hausnarketa dago idazketari buruz nola batzuetan idazketan edo idazketa prozesuan agertzen diren egiak. Benetako hitzak. Askotan gure eguneroko hitzetan baino egia gehiago sortzen dira idazketaren bitartez. Hau gure gizartean norbaiten etxea baldin bada oraindik ere aitarena da, edo gizonena da, edo gizonen moldera egindako gizarte batean bizi garela oraindik, oraindik zentzuertan, eta edozein gai ezari garela nola generoak hor zeharkatzen duen guztia, eta nola transmititzen den hori belaunaldi,